Kaixo baratzazaleok, bagatoz ostiralero bezala hiri baratzea saioarekin. Gaurko saioko protagonistak hauetxek izanen dira. Mikel Etxegarai batetik, Miguel San Sebastian bestetik, Ibai Sueskun eta nola ez, Inigo Segurola. Mamitxua dator saioa, beraz, hastera goaz. Gaur berriro ere zurekin, Mikel. Bai. Beti etorriko gara. Eskaria daukaguta, Bai, segi Mikelen gana. Azalduko dizu zerbait eta. Bai. Gaur zer landatuko dugu? Gaur zerba. Zerbak, azelga, ezta? Zerbak, hori da, bai. Bueno, zerba esango dugu, zerba. Bai. Zerba motak ezberdinak egoten dira. Bai. Guk landatuko duguna zer da? Horia edo, bueno, verde polita. Haue dira zuek sarreran dauzkazuen horiek. Izugarri polita daudenak. Bai. Eta gero izango genuke berde ilun bat edo. Hori, honi daukan berezitasuna argi honek pixka bat irregularragoa dela. Orduan askotan erabiltzen da hau ostoka saltzeko. Adibidez, produzio txikietan edo, herriko denda batera eramaten duen baserritar batek edo. Eta berde iluna dena egiten da askoz xuxenagoa eta penka ere egiten du askoz xuxenagoa. Orduan hori bai egiten dela eta niri adibidez gustatzen zaidala pila bat zerbaren penkak rebozatuak eta jatea beteak, iluna hobe orduan. Bai, iluna hobe. Bai, egiten direlako xuxenagoak eta igual loditasunez antzekoak. Antzekoak edo, berdea igual pixka bat, berde iluna pixka bat handiagoa. Baina hori xuxena direla. Xuxena direnak eta azkenean hobeto mozten alduzu, hobeto erregularragoa dira. Eta gero, gure baratzetan ez ditut ikusten, baina jakin badakit ere badirela gorri granate antzeko batzuk. Horiak ere, horia fosforito ez, baina hori kompletoa. Horiek dira pixka bat bereziak edo zanahoria moreak bezala, berez... Zanahoria morea bada? Bai, berez, hasiera batean, zanahoriaren historia luzea da, egin zutela naranjatu Holandako monarkiagatik edo, eta garai batean moreak ziren. Ara? Bale. Hori. Eta hori? Berezitasun hori. Volvemos. Eta guk landatuko duguna, berde argi hau, ezta? Hori da. Irregularrago esan duzu dela? Hori da, bai. Baina, azkenean, antzekotasuna, zaporean, ni gorria behin edo bitan probatu da. Ez diot ezberdintasunik ikusten zaporeari begiratuta. Adibidez bai purean egin ezkero, bai aldatuko ziola zaporea, kolorea. Pureari berari, noski. Baina, azkenean, erremolatxa familia berekoa da, eta gorria da. Eta azelga gorri hori esaten duzuna, erremolatxaren antzeko bataioa... Horren lengusuina izanen da. Bai, lengusuina bigarrena igual, ez? Bale. Hasiko gara, distantzia letxugarena, baina handixea. Gehiago, ezta? 40 bat. Hartzen dugu beti letxuga referentzitzeat, ze azkenean letxugak nik uste baratze guztietan daudela. Eta egun oso maiztasun handiarekin jartzen direnak. 40 bat esan duzu? Bai, 40 bat. Utxurarako goiarekin 20, letxugarekin 30. Eta hau 40 da, Mikel? Nire txean ez, Baina 40. Bueno, 40, claro, egin behar duzu, hau ere egin behar duzu, famatu egin behar dugu, tres bolillo. Tres bolillo. Vale. Euskaltzen jako bat, da erranen dugu nola den, baina... Aber iriste zaigun. Orduntxe arte, segituko dugu tres bolillo erraten. Azelga hau da, gure ikuslei uste dut noizbait esan zuela, bida horretan jan dugu guk patata tortilla bat azelgakin egina, zerbekin egina, mundiala, gomendatzen dizuet, Tomasek egindakoa. Bai, azkenean gustokoena duena jendeak penka da. Claro. Eta ostoa pixka gelditzen da hor. Bai, puriak egiteko eta... Edo betik azularen bukaeran eta azkenean pasatu eta konposara bota. Eta ostoa erabiltzeko modua da, zartagian, tipula kalabazinarekin egin, eta revuelto bat edo naski bat edo egin,
Eta, Mundiala, bai, mundiala. Bai, zartaian inezkero, Zerba jateko beste modu bai. oso ona. Ni hemen traba nago, Mikel. Nasai. Beti bezala. Ukondokin kenduko dizut. Bale, bale. Kozkor bat dago. Jo, ze gozada, nola daukazuen lurra. Bai. Oh, Ba, pasada bat eman diogu, bakarrik. beste Azkenean- pasada baten beharra? Bai, txikiarekin. Makina txiki batekin ja ematen dugu, baina, karo, kalabazak kendu genituenean, hoberena da, lur hori ez galtzeko edo, denboraren poderioz, euriarekin eta lurra joaten da beruntz. Beraka, bai. Beruntz, orduan, karo, gero moldatzeko edo berriz ongi jartzeko zailagoa da. Orduan, behin kendu genituela, pasada bat eman, eta, bueno, utzi ja. Oso ongi. Bale, behin landatua dauzkagula, distantzi gehiagora, letxua baino, noski? Bai, ikusten. Karo, hartzen dute gero, hemen ere irudimena hartu beharko dugu, ez? Gero nola daukagun Eta, behin bueno, egiten dela. urtez urtera edo landaketaz landaketa ikasiko dugu. Ba, ze gauza egin ditugun gaizki eta ze gauza egin ditugun ongi. Eta hobekuntza hori egingo dugu hori, esperientziarekin. Mikel, galdera bat, zerbaren kasuan, eta justu zerba mota hau esan duzu, normalean ostoak hartzen ditugula. Guk utzi dezakegu landarea bertan eta ostoak hartu eta utzi landareari jarraitu dezan osto gehiago ematen? Bai, eta jarraituko zuen, Bai egiten dena da luzatzen da guruntzaka. Iritsi arte punto bat, zuela ematen edo erortzen da, edo loratu egiten da ere, bai. Baina, bueno, aprobetxatzeko modu bat, da toki berdinean beti egongo da landare hori ostoak ematen, bai. Beti utzi beharko genuen brote hori. Azkeneko lau ostoak edo ez kendu. Lau edo, bueno, gero eta gutxiago kendu, gero eta azkarrago jarraituko du handitzen. Ja. Bale, eta behin landatuta? Hori da. Berriz egingo dugu goteoarena. Jarriko genuke. Goteoa, erdian. Bai. Eta hori, hasieran esaten duguna beti. Landarea ureztatu. Bai. Orain bai, beharko genuke pixka bat ureztatu. Beti landarearen takoan edo, bueno, azkenean sustraia txikia denez, hori, segituan gelituko zen lehor. Eta behin indarra hartu duela ja... Zortzi amabi egun inguru, ja sustraitu egiten da pixka landarea eta, bueno, sustraiak ja indarra dauka zabaltzen jarraitzeko. Eta orduan bai jarri genezakela, zuk esaten duzun goteoan, ezta? Bai. Eta askoz ere errezago izan elitzateke. Hoixe. Oso ongi. Azelgak eta gogoratu, patata tortilla zerbakin. Ondi hola. Bai. Besterik bat duzu honen inguruan? Besterik? A ber, onjoak ez ditu hartzen. Pulgoia bai. Pulgoia jartzen da eta gaina beltza da. Beltza da. Ostoan bertan ikusten nola tatatata? Ostoan baino barrukoan. Barruko ostoan hasten dira. Baina jartzen direla dena hola... Bai, beltza. Bai, erreldo bat edo mukulu bat hola nahiko... Horrek eragiten dio? Bistara. Bistara bakarrik, ez? Hori garbitu eta listo. Bale. Garbitu edo jan, proteina da, ez? Ai. Zagit? Bai, pulgoia jan. Intsektuekin komertziatzen, eta... Nik ez du janen. Segura hona daudela, pizitua gaina egiten dire. Xo! Mikel eskerrik asko. Ale. Aio. Miguel, lesakan bizi den Lizartzako gizona esanen dugu, bai o ez? Bueno, gizona ez dakit. Hor utziko dugu, baina Lizartzan jaiotakoa bai. Bai. Eta lesakan bizi danare bai. Baitare. Bale, urte askotan. Etorri gara kalabaza jasotzera, baina nik osinak besteik ez ditut ikusten hemen. Bueno, Osin tartean dituzala? Ez. Hau udaberrin garbi dau. Amigo. Baina gero osin etorri eta aztemaze osinek eta mozten, igual kalabaza moztezu. Adios, posez, utziko jo orduan. Eta mozten mazu, ez da fruturik. Claro. Nik zeiten diet, utzi. Eta oain, urrin, biltzeko garaien,
kenduko ditut osinek eta bilduko dituzea. Oso ongi. Kalabaza noiz landatu duzu, Miguel? Kalabaza landatu nun maiatzen. Maiatza Bai, inguruan. hartokin batetxo. Maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, bost bat hilabete behar ditu Bost orduan. bat hilabete bai. Eta jaso ditzakegu ja hemendik aurrera, Bai, eta ze komeni zaigu, dena jasotzea edo bere hortan uztea? Bueno, Noiz arte egon gaitezke jasotzen? izotza ez badu iten, beste hilabete igual. Eta igual hobe daude, hemen lurrari Nik uste teata, baietz. etxean baino. Nik uste gozatzen, ontzen juten dela. Claro. Osea, da, izotza ez badu iten, pues, dauzela bertan. Claro. Zuk landatzen dituzun kalabaza horiek, Miguel? Zuk ereindako haziakin dira, edo Bueno, nola... Etxeko Andrea hitzen da. Ah, bai. Bai, Etxeko Andrea hitzen da, hazi kontu hortan da, are landarekin da gehonik hemen jarri. Ah, bale, orduan kalabaza bereko haziak hartu, berak Bai, haziakin landarea egiten du? Hoi martxoalden. Martxoaldean? Martxoalden jarri, eta hilabete pare baten etortzen da. Da behar du, hemen jartzeko landarek behar du, 15-20 bat zentimetro altu. Bale. Orduan landarea ja Bai, neurri horrekin dagoenean koskortzen ja da nen. maiatzaldera zu jartzen duzu. da hemen, eta gero hortiken aurrea ez du horrek beste lanik. Ez. Oain, Egia da espazio asko hartzen duela, ez da, landareak. Bai, Behar du, ikaragarri. horregatik hemen bazterretan ikustezun- jartzen duzu. Bai, Claro. bestela hartot artean jarri izan dut, baina harton gogora iotzen da. Claro. Da gero iten du harto bota. Claro. Eta horregatik jartzen dut, Bazterretan. alamere bazterretan da dijo ala, naiz berago, naiz gora, nahi dut toki, Bai. dijo ala. Eta oain zer da hau, ostok eta ikusten jozu. Bai. Ja bukatzen nahi, zeio Bai. bizila. Bai. Baina hau handela hilabete hola handiko ostok, horregatik Claro. espazio handi hartzen du. Horregatik ba. Eta kalabaza hartzeko, kalabaza pixu handi hartzen du, horra adibidez ikusten duguna zintzili dago, Bai. eta guk zer eginen nuke, alras moztu edo utziko genioke zurtoentzat? Txorten pixkat utzi behar zaio. Vale. Txorten pixkat utzi behar zaio, bestela hortiken hasten da usteltzen. Amigo, vale. Eta orduan mozten diogu, Bai, moztu, baina txorten hori potentea da, bai, bueno, baina Eskuz ezin dugula egin. eskoz hasten bazea, igual bea hausten zaizu Claro. juntatiken. Eta labanakin Txaka. moztu Hoi da. eta altxatu. Ba, Oandiken ez ditut eman behar. Oandiken igual digona daude, Claro. eta dago zila, eta haunditzen, jungo betire. Vale, karo. Hor bere hortan mantenduko ditugu. Baina Bere hori hortan. egin beharko genuke, ez? Txortenetik utzi zatitxo Bai. bat, moztu, eta etxera. Ba, nahi bali mazu batekin proba egingo dugu. Bai? Bai, bai. Baina ez duzu esan, ez duzula guaindik ez da bat hartuko. Bueno, baina ez. Probestuko duzu etxean? Bai, bai, Vale, bai, vale, pues aprobetxatuko da. hartuko dugu bat orduan, Miguel? nahi zuna. Venga. Ah, beira, etorri da ulabanakin. Bai, honek gauza asko, tako, zerbitzen du askotan. Zerra Bai. mozteko eta igual destoren jarreteko ere bai. Baitare. Laguntzaik behar, Miguel? Ez. Isto, eske hone pixua du, Tori, ez da onditekoa. Ta! Hoi baina ondi egiten die. Jo, eta gainera honek hazi gutxi izanen du barruan. Igual, akaso hemen gozati honetan, Emetxe, bai. baina hemen gainontzeko Ez, guzti honetan hoi hazirik dena ez- jateko da. Dana jateko. Dena jatekoa. Kalabaza. Bai. Gauza ederra, Pure hon bat kalabazara. Nahi asko gustatzen zait. Baita gurire. Bai. Pixkat, bea utxi jartzen mazu, mexa baina margalditzen da, patata- baina pixka patata, pixkat, Claro. o beste berdura. Baitare. Porruk, o Edo zer gauza. nasten alda. Dena ona. Bai. Oso ongi. Miguel, kalabaza jaso dugu gaur zurekin. Zuetzako nahi bali mazu? Josuz, eskerrik asko erregalo gainera. Hoxe, total, baten gora bera. Oso ongi, eskerrik asko, Miguel. Ez da zari. Ibai Zueskun, herri gora kanpaina hastear dugu eta zure berri jakin behar dugu.
Zuk eman behar diguzu honen berri. Errigora kanpaina zenbagarrena ja dagoeneko? 6. kanpaina Euskarari dagoeneko. puzka kanpaina hau, 6. Errigora ekimena askok ezagutzen dugu ja dagoeneko, baina azaldu iguzu, zer den? Vale, bueno, eguno lehenik eta behin, Anabel. Errigora sortu zen nolabait ikusi zelako bi defizit edo zeudela Nafar hegoalde erdialdean, ez? Ikusten zen alde batetik, euskararen aldetik bultza bat behar zuela, euskara bestelako auspo bat behar zuela, eta era berean ikusten zen nekazaritza gainbeheran ere zetorrela, ez? Eta horiek biak nolabait indargune edo era positibo batean hartu eta esan, ostia, indargune bihurtuko dugu, ez? Eta ingenuena zen, nolabait ere, esperientzia batetik abiatzen da, zazpiak bat harreman sareak abiatzen du proiektu bat, eta argia ikastolarekin batera, tuterako argia ikastolarekin batera, eta beste bi ekoizlerekin batera egiten dute, osatzen dute saskitxo bat, eta saskitxorren edo saskitxorretatik eratorritako etekinak euskalgintzarako edo zentzu honetan argi ikastolarako, ez? Hortune proiektu hori abiapuntutzat hartuta, nolabait ere izana edo moldatzen ari nien, baina izena falta zitzaion ekimenari. Izana osorik egoteko, nolabait asinera hartzen, zenolako sarekideak batu, zenolako eragileak inplikatu, eta bar, ez? Eta orduan euskalgintzako 3 eragile nagusirekin, AEKA, Sortzen eta Ikastolen elkartearekin hitz egin genuen, eta nolabait ere, beraiek gure ekipoan edo ekipo osoan sartu ginen, eta egin izan genuena zen, nolabait beraiek gure aliatu bilakatu, eta guztiok euskarari bultza bat ematea zonaldean, ez? Orduan, esperientzia antzekoa da, nolabait saski batzuk osatu ziren, eta bertan Nafar hegoaldeko produktuak sartu genituen, ez? Lehenengo esperientzia horretan, bigarren esperientzia horretan, 4.000 saski baino gehiago banatu ziren Euskal Herri luze eta zabalean, eta edatu ginen gehiago ikastoetara, eskoletara, euskaldigitara, kulturetxetara, tabernetara, eta arrakastatsua izan zen lehenengo kanpaina hori Errigoraren baitan, ez? Zergatik Errigora ere, askotan esaten dugu, Errigora, gu bertso baten oina bezala kokatzen dugu, ez? Errigora, Errigara, Erribera, ez? Orduan horrekin jokatu genuen eta horixe da pixkat Errigoraren funtsa edo. Gero bestetik helburu nagusienak euskara bultzatzea Nafar hegoalde erdialde horretan, bigarrenik, elikadura burujabetzaren bidean urratsak ematea, bertakotasuna bultzatzea eta kontsumo ohitura horiek aldatzea, ez nolabait. Ibai, esan duzu hasiera batean bi nekazari, baina pentsa orain zenbat produktu dauzkagun hegoaldean ekoizten diren zenbat produktu dauzkagun kanpaina hauetan, saski hauetan, ze irizpide jarraitzen dira bertan parte hartu ahal izateko? Gaur egun, 6. kanpaina honetan 25 ekoizle parte hartzen dute, eta irizpideak nolabait ere daukate bere trinkotasun bat, ez? Esaten dugu bertako produktua izan behar dela, bertako lehengaia izan behar dela, era egoki batean zaintzituztela bere ekoizleak edo bere nekazariak, era berean ere izatea inplikazio bat euskararekiko, euskaraz etiketatzea, eta pixkanaka aurrera pausoak ematea zentzu horretan, ez? Eta gaur daguna lehen esan bezala 25 ekoizle parte hartzen dutela. Gainera, ekoizle hauetako batzuk, seguraski, bere hasieratan ez zuten, zuk esaten duzuna, etiketatua euskaraz egiten. Orain ere, euskaraz, gaztelaniaz, elebi aterako dituzte, horrek ere beraien bezeroekiko beste harreman bat sortzen du, ez? Gertutasun bat ere... Hori da, ez, Anabel, zentzu horretan gu konpromezu guretzako txikiagoa den hori, baina, karo, hasiera batean zu pentsazoa zela herribaforadara, edo ablitasera, edo kaskantera, eta, karo, euskera askotan, esaten dute, ostia, lezuena edo hortik dago euskera, baina askotan euskararekiko jarrera edo posizionamendua bestelakoa da, ez? Uste da bestelako bere pertzepzioa daukate. Eta goazenean, hasiera batean, joaten ginean Errigoraren izenean, esaten duten, ostia, hauek nortu dira, edo zer egingo dute, eta gero antzematen dute, hemen seriotasun bat dagoela, beren produktuak zabaltzen direla Euskal Herri luze eta zabalean, eta guretzako interesgarriena da
dena da herria egiten dutela, ez nolabait. Zergatik, Aragoi edo Zaragozara behiratu ordez, beren bide naturalei behiratzen diotela, ez? Bestelako probintziei, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta iparraldeari begira, ez? Eta guretzako hori da positibo, Hernaniko plazan, Eleitzako plazan, ez dakit Larresoron, ez dakit Garazin, Gasteizen, Nafarrego aldeko produktu horiek egotea, nahi dugun hori ere bada, ez? Nolabait zergatik kontsumituko ditugu Txinako edo Peruko piperrak baldin eta hemen baditugu, ez? Euskarari puzka ez diogu bakarrik kutxa hartzen dugunok egiten, baizik eta bertan dauden nekazariek ere egiten diote, aldi berean, ez da? Beraien jarrera honekin eta beraien implikazio honekin. Aurten ze berrikuntza ditugu, ze orain arte kutxa beltza, kutxa txuria genuen, hemen kolore gehiago ikuste ditut, Ibai. Bai. Bueno, oraingoan edo aurtengo zea kanpainan egingo genukena zen kutxa berdea batetik. Honek zer esan nahi du, berdeak? Kutxa berdea, kutxa berde ekologikoa. Bale, hemen aurkituko ditugun gauza guztiak ekologikoa dira. Hori da. Hemen daukagu arroza, alkarabanekoa, arketasekoa. Oso ona, iaz ere arroza zenuten. Gero orburuak, piperrak, menestra, zainzuriak, pasta, zukua, olioa, ardoa eta ozpina. Dena ekologikoa. Guztia ekologikoa eta zonaldekoa. Gero dago kutxa beltza. Kutxa beltza tradizionalagoa edo dena, baina betiko kutxa esan dezakeguna. Melokotoia, kardoa, orburuak, potxak, olioa ere, badu ere ardoa, baditu piperrak. Eta aurten ere nobedade nagusienetarikoa, hau da, kutxa txuri berezi bada, hori da. Badu bere... Hori da. Hau pixka garestiagoa da, presioan aldatzen da, eta sartu espumoso bat, ilun berrikoa, sartu ardo kriantza bat, sartu ere patxarana, sartu ere zainzuriak, mantekadu batzuk, pasta batzuk, usuekoak direnak. Ibai, nik kutxa berezi hau ikusita, egin behar diet deialdia Euskal Herriko enpresa eta kooperatiba guztiei aurtengo aginaldoa hori izan dadin, Nik uste dut aiet. Aginaldo bikaina da hori. Batzuia enpresa batzuk mugitzen hasi dira eta hartzen dituzte. Ordune, bai udaletxeak, bai enpresak eta bar. Hori da. Gure langileak zaindu nahi baditugu, aukera hoberik ez da, kutxa berezi hori, aurten Gabon eta banatzeko. Bueno, eta etxean ere bai, noski. Zenbat kutxa egiten dira? Gaur egun, 4.000 esaten zenidan, baina orain? Orain egiten ditugu, pasain urte izan ziren 13.000, 14.000 inguru, bai? Eta, euskalgintzari egin diogun ekarpena, 6 urte hauetan, kontatu ezakegu izan daitekela iaia €1.000.000 bat, bai? Iaia, ez? Eta, kanpainaen nondik norako hau, urriaren 29an hasiko du kanpaina, horrean 29tik azaroaren 20ra, eta bien bitartean eskariak egiteko bi aukera daude, bai online eta bai esku horri bitartez, eta aurten nobedade bat ere badaukagu online bitartez ere ordainketak egin daitezkela. Pasaden urteetan arazo txiki batzuk eduki genituen, den bilatzen modua ahalik eta beren egiteko eta aurten aukera hori emango dugu ere. Oso ongi. Primeran, badakizue, Herrigorako kanpainan izena eman eta kutxa etxera. Hori da. Eskerrik asko, Ibai, zuen berri ikuitzagatik. Zuri. Gaurkoan nire mundura ekarri zaituztet. Hau da nire pasioa, landare bizikorren nasketa. Inglesek badute esperientzia ikaragarria eta nasketa bitxiak egiten dituzte, menderatzen dituztelako landare bakoitzan beharrak eta ekarpenak. Ni urteak daramazkit beraiekin lan egiten, eta txoko hau benetan bihotzekoa dut, polit-polita iruditzen zait, badiralako hainbat landarek oso ondo erantzuten ari direnak. Ozen atzetik aurrera aipatzen hastea, landareak, hemen badugu olako laino lorez gainezka dagoen laino delikatu bat, benetan zoratzen hauena. Hau da, Talictrum de la Valli.
lore txikiak ditu, badia variedade bat lore txurikoa, eta beste variedade bat lore morekoa. Erlez gainezka dago, erleak hor dabiltz, batetik bestera, lore batetik bestera, polen hartzen. Eta honek iaia 3 metroko altuera hartzen du, hori bai. Estaka jarri behar dizkiegu, lorak bera ez etortzeko. Porque berez, estakarik egongo ez balia, lora horiek eroriak egongo lirateke. Taliktrun dela bai bihotzekoa. Gero, hazia gordezkero, datorren urtean ez diarnetuko. Hazia hemendik gutxira garatuko da, eta udazkenean bertan erein behar da landarea datorren urtean eukial izateko. Neguan gordezkero, kale. Gero, puntu ertain honetan baditugu bi landare oso aipagarri, alde batetik Phlox paniculata, landare bizikorrak dira, hau horrek esan nahi urtero aterako dirala. Phloxak dauka loraldi luze bat, lehendabiziko loraldea ja juten nahi da, eta hori gertatzen denean, adibidez, loraburu hontan ja lora gutxi gelditzen dira, orduan egin behar duguna da. Loraburua kendu, eta landareak albotik sortuko ditu beste loraburu txikiago batzuk, eta horri esker loraldia luzatzen dugu ikeragarri. Eta hemen nire eskubita badaukat niri ziorazki atentzio gehien eta deigarritasun gehien ematen didan landare bat. Veronicastrum virginicum album. Album da, varietatea lora txurikoa delako. Gorakako hazkuntza daukan landare bat, ostajea oso arkitektonikoki zailkatua, agin hauen atzekaldeak egiten du beraien itxura guztia goraipatzea, eta lorak dira olako espiga fin hauek, lehendabiziko espiga lora zeak jagaratu dira, ia bukatzen ari da loraldia, eta hemen daude azitxoak, eta hoin datoz albotakagoak. Loraldi nahiko luzea du, bera zutikan bere kabuz mantentzen da, eta intsektu pila bat erakartzen ditu polinizazioa egiteko. Erleak, euliak, eta gero abejorroak eta olakoak oso ugariak izaten dira Veronicastronaren lore hauetan. Eta bentan polita, bitu hor badago baina. Abejorro, bitu hasi dia etortzen. Egun altxa, ala, hor da biltz. Hola, goli gustatzen da, bizia, edertasuna eskatzen diogu lorategiari, baina lorategiak alde beran bizitza erakartzen du. Bukatzeko, protagonista denaren aipamena egingo du, dala, Echinacea purpurea. Hau da, Ameriketako zelaietan garatzen den landare bat. Bere sustraiak baditu baliabide izugarri honak birizida delako. Nolabait, gure batxuriaren antzeko funtzio egiten du, eta urteroko katarro eta gripeak saiesteko, Echinacearen sustraia jaten badugu, pildoratan odalakoan, honek egingo duna da, gure gorputzari, defentsak garatu, eta gripe hori ez gaitzala jipoitu neguro. Lorea da ikeragarri polita, margaritantzeko bat, baina oso iraupen luzteko lore bada. Hau da lore bat ja nolabait bera datorrena, petaloak ja idira nolabait kolorea galtzen, pinportak badu oraindikan edertasuna. Hau da oraintxe garatzen hasi dan loratxo bat, garatu ala pinporta hau gero eta handiagoa egiten juten da, eta pinporta hortan azaltzen diren puntu naranjoiek benetan iruditzen zait dela bitxia. Nire kasuan badute txai bat lorategi hontan, dela sataina edo xagumotza, erderaz topillo deitzen den xagun azkagarri bat, esango jo, zatorran forma du, eta sustrai jale amorratua da. Hemen azpidik baditu olako autopistak, lurpeko autopistak sortuak, eta Echinacean sustraia gustatzen zaio ikeragarri. Modu bakarra nik Echinacea hauek urtetik urtera eukitzeko da, plastikozko kaja batzutan landatuak daudelako. Eta hortaz, satainaren akzioa, lurrazpiko akziori, eteten da, eta oraingoz aurre egiten dut. Gertatu izan duzait, sataina kaja barrena sartu eta sustrai guztia jatea. Eta bukatzeko, brokoli itxura ematen duen beste landare bizikorrau, sedum spectabilis, zoragarria da, hau loratzen danean dana lore arroxak izango dira, baita ere intsektuz beteak, baino daukan ekarpena lora brokoli efektu hori, oraindik irikigabea eta berde argitasun hori iruditzen zait ikeragarria. Zelako txapa, baino zelako edertasuna, oseak ikasi landare bizikorrak ematen gaituzten ekarpen estetiko hutsak ez baizik eta intsektuen mundu areagotzeko eta indartzeko beharrezkoak gure artean. Ostra, hau ja, hasten da aktibatzen. Guztia pixka eta altxala, hor da biltz, venga, dalekete bego. Trikite.
Tira, gaurkoan ere ikasi dugu zerbait. Zerbak landatzen ikasi dugu, kalabaza ere jaso dugu. Herrigorak martxan jarri duen eskutik eskura aurtengo kanpaina ere ezagutu dugu. Eta landare bizikorren nahasketaren inguruan ere ikasi dugu gaurkoan. Badakizue datorren ostiralean ere gurekin zita daukazuela. Beraz, ez utzik egin, datorren ostiral arte.